Hemen gaude, Aurizko aztarnategi erromatar honetan, hasi zen galtzada erromatarra baten bilatzeari esker, eta Jomari Martinez Txoperena eta beste ikertzaile batzuek egin zituzten ikerketa batzuk erromatar galtzada bilatzeko, eta horrekin lotuta egin zituzten zenbait induzketa, horietako batzuk aztarnategi honetan. Hori gertatu zen 2012an, eta aurkitu zituzten erromatar garaiko eraikinen arrasto garrantzitsuak. Hemen daukazue erromatar galtzada honekin lotutako miliario betan argazkia dagoela hemen Aurizberriko konzejoaren etxean, eta behin aztarnategia hemen kokatuta gauden leku honetan jakinda bazeduela erromatar garaiko arrastoak, hasi ginen aztarnategia karakterizatu nahian, eta hurrengo urte desentetan egin genuena izan zen geofisika tekniken bitartez aztarnategia honen mapa bat edo sortu. Lau hektarea terdi inguruko herria bat, ez dakigu aldi berean okupatuta egongo zen ala ez, baina eraikinak hori okupatzen dute. Hasi gara berriz ere indusketa arkeologikoak ja egiten mapa honetan jakinda gutxi gora bera non kokatu garen. Hori hasi ginen 2015an, esparru ezberdinak industu dira, eta hemen daramaguia hirugarren urtea jarraian espazio bere industen, lehenengo urtean galtzada hemendik pasatzen da, eta industu genuen galtzada, eta alde batera eta bestera zauden eraikinak, eta ja zentratu gara hemen dagoen eraikin garrantzitsu honetan, gero Oianek esplikatuko duen bezala, iruditzen zaigulako baduela garrantzi berezia irian edorrela. Bai Mola eta bai Arantzadiko kideak aztarnategiaren zuzendaritza eramaten, eta gero badaudela bolondresak etortzen direnak batzuk Nafarroatik, Euskal Herriko beste puntuetatik eta Penintzulako beste puntuetatik hemen hiru aste egotera. Aztarnategi honen beste ezaugarrietariko bada Molarekin daukagun elkarlanari esker, hemengo arkeologoak formatzeko erabiltzen dela aztarnategi hau, eta badaukala beraz, ikerketaz gain formakuntzari zuzendutako beste esparru bat. Honekin lotuta ere, datorren astean egingo da ikastaro bat geofisika tekniketan oinarrituta arkeologoi geofisika teknika hauek erakusteko, eta horriko direnak Europatik bai ikasle eta bai irakasle zuerdinak, eta hemen egongo gara aste betez ere, ba hori, ba, pixka bat aztarnategi honen formakuntza arlo horrekin lotuta.